Bueno, nola bizegun, aste nagusia, ba, oraingoz fresko xamar, baina ikusten dezuenez, peto batekin nago, gure kofradiari tokatu zaigu gaur, abordaian turnoa egitea filtroan, ba, jendea bideratzen astea eta ba, nun montatu behar dituen baltsak eta esateko, eta bueno, hemen atzean pixkan lasa ikusten duzu egitoa, baina buelta ematen badet, ikusiko duzu jendea lanean ari dela, hemen atzean, aldapa gora, hasi da jendea etortzen pixkanaka, eta komunikabideak ere ari dira hurbiltzen dagoeneko, baina bueno, ba hemen tokatzea egotea pixka bat lan iten, gero jendea gozatu bat izateko. Eta, bueno, ba, besterik gabe, bizi degula aste nagusia horrela, eh? Lanean eta giro honean, baina parranda ere tokatzen dela batzukan, eta, bueno, gero, libratzen garenean, ba, ikusiko dugu nora jun, eta ez egu faltako plani. Eta, bueno, hemen begira ikusiko duzu jendea jisten, orain bertan baltsa batekin, ba, hor txedoa, ja prestaketa lanak ikusiko duzuen, prest, martxan. Bueno, ba, ondo pasa denok, eta aurren arte.